Berritzailea, mingotza eta zirikatzailea izango da aurtengo bertsolari txapelketa nagusia. Horrela aurkeztu dute Bertsozale elkartearen kideek txapelketaren 16. edizioa. Irailaren 29an hasiko da Bilabonan eta abenduaren 15ean izango da finala Bilbao Exhibition Centerren. Egunero eta plazaz plaza urtean zehar, ez Bertsozale elkarteak bakarrik, zorionez, bakoitzak eta norbanakoak bere herriko jaietan saioa antolatzen, orduak sartzen, lan eskerga egiten du. Euskal Herri osoan egiten den lana da, hori mimatu eta zaindu nahiko luke txapelketa nagusi honek ere. 36 bertsolarik hartuko dute parte, denak lurraldekako txapelketetan sailkatutakoak. Horiekin batera 14 lagunek osatzen duten gai jartzaile taldea eta 16 epaile arituko dira lanean. 14 saio izango dira orotara Euskal Herriko herri ezberdinetan burutuko direnak. Intentzio oso hautatutako herriak dira, gune bertsozaleak eta mugimendua sortzen ari den herriak tartekatuko dira txapelketan. Txapelketaren helburua eragitea delako. Hor dauz bi herri bereziki hautatuak, lehenengo 16 bilabona bertan hastea txapelketarekin. Bertsozale elkartearen egoitza Bilabonako udalarena da. Oso eskuzabal jokatu du herriak elkartearekin eta gure eskerrona adierazi nahi dugu txapelketa bertan abiaraziz. Eta bestea Markina Semingo saioa da, bertan ospatzen bai da Euskal Herriko bertso eskolen eguna, 4. edizioa dena, eta egun osoko plana dago hor. Andoni egaina gabe burutuko da aurtengo edizioa, uko egin baitio parte hartzeari. Inigo Izagirrek ere uko egin dio eta Iñaki Zelaiak ordezkatuko du. Aurreko txapelketaren egitura izango du aurtengoak ere eta ez da berrikuntzarik izango ariketetan. Krisia sorkuntzan ere badagoela esan du Iñaki Murua Bertsozale elkarteko presidenteak eta horri astindu bat eman nahiko lioketela txapelketarekin. 4 urte pasa dira, gobara hitza zertzan ez genekiela Maialenek utzi gintuenetik, Andonik izenik ez duela eman esan du Jokinek, baina aulkia jartzeko konpromisoa hartu zuen, eta zai gaude denok. Gizartea ordutik ona, krisi edo ez dakit gaurko giroa bezain triste dagoela esango nuke, baina krisia ez da ekonomikoa bakarrik. Guk uste dugu sormenean ere badagoela krisi bat eta horri astindu bat emanaian dator txapelketa nagusi hau. Lortzea epaile, aurkezle, gai jartzaile, bertsolari eta bertsozaleon denon esku dago.